Zuhaitz ostotsuen adar gorenetan aizeak marmardu egiten oskiro eta ozen. Basarte honetan burrun bartean naiz galtzen eta bakardadean dut pentsatzen. Honela munduan sentitzen dudanaren gaindik haize batek bizitzan egiten du eta uzten du eta hartzen du eta ezerk zentzurik ez du. Ez da bakarti pentsatzeko dudan arimak eren munduan sentitzen dudanaren gaindik haize batek bizitzan egiten du eta uzten du eta hartzen du eta ezerk zentzurik ez du. Zuhaitz ostotsuen adar gorenetan haizeak marmardu egiten oskiro eta ozen.